Ugalde Orrobere jaunak, bere bizitzan zehar osaturiko liburutegiak, artxibategiak eta bere helduarri pertsonalek osatzen duten funtsaren emaitza onartzea. Ongetorria egin diegu gure seme kulturaren sendiagiarako eta hori gutxi balitz Martinek bere bizitza osoan metatu eta maitatu zuen ondasunak gure esku Andoaingo udaren eta herriaren esku jartzera etorri dira. Aitaren eta familia guztiaren izenean, eskerrak eman nahi dizkiogu Andoaingo herriari eta bere udalari gure aitaren liburutegia gordetzeko egin digun eskaintzagatik. Gure aita beti maitasun handiarekin jaso duzue bere herrian. Eta hori oso garrantzitsua zen berarentzat, eta orain guretzat. Eskerrak alkateari, zinegotzi guztiei, eta bereziki Jon Unanue gure lagun estimatuari. Berak lan asko egin du gu ulertu eta laguntzeko. Beti prest eta adi egonda, beti irrifar goxo batekin jaso gaitulako mila esker. Aitaren liburutegiak leku egoki batetan usten ditugulakoan gaude, eta horrek asko pozten gaitu. Mila esker denagatik. Diotu, mila esker.